Horrela bai, edan eta purtzo bat freskatu temperatura jaisteko. Sufritzen dago asko. Etxetik atera eta ya dago arnazestuka. Cuando tengo ocasión se mojo la fuente o eso, oito el asfalto. Un poquito pues buscando sombras. Bero kolpeak ekidin behar dira, baina batez ere kontu handia erredurekin. Beraiek ez dauki inolako zapatillarik, babesek ez dauki, zuzenean ikututen dabe, orduan zer galdatu aldake. Ba, erretzen dabelaz kusina horrek, gero azten dira miazkatzen, eta zauriak egin ditzakete, ez da? Orduan, klaro, eukin behar dugu arreta, eta beraiek azten dira, ez, kosu moduan ibiltzen, beldurrakin, eta geldituten dira lau-lauak, inolako formari gabe, ez? Orduan, klaro, horrek ja, babadeko beraien gambe bai zer nolako eragina, ez? Bero olatu honetan estatuko hainbat lekutan lurzorua labe bilakatu da. Extremaduran esaterako bataz beste 45 gradu gainditu dira. Ba, oso bero, ba, ez dakit. Bai, oso bero, baina mantentzen badozu eskue. Nireak bilatzen dau itzal guztiak. Eta kuzinetan zauriak dituztenean albaitariak bendak jartzen dizkie eta zauria larriagoa bada, onerako babesgarriak ipintzen dizkie atzaparretan. Narretzen direnean horretariko gauzak aldako zipini. Horrek eta aerokremie... Eta kremea badaoz, bebai babestuteko. Eta beroari aurre egiteko, nua eta musen erremedioak beti funtzionatzen du.